Hamar urte gutxi izan daitezke alderdi baten bizitzan, bere burua etengabe berrasmatzen eta lantzen aritu nahi duen subjeto politikoarentzako zer dira ba hamar urte? Sortzeko, bila egiten hasteko, erortzeko eta altzatzeko denbora eman duela esan genezake. Baina badakigu denbora ere, ez dela guztientzako berdina. Bozkatzaile batentzako 16 hauteskunde pasa dira tartean. Militante batentzako asanbladak sortu, elikatu, diagnostikoak egin, kartelak itxasteko 10 urte. Udaletxe baten alkatetzan egondakoei hainbat gau lapurtu zaizkie denbora tarte honetan, edo Gipuzkoako diputazioan 4 urte egondako kide guztiei. Tartean ordea, 10 urte oraindik preso egon diren pertsonentzako zer izan dira 10 urte hauek, edo prekarietatera kondenatutako langile batentzat. Greban egun luzeak emandako adinekoen egoitzetako langileentzako zer izan dira 10 urte, edo indarkeria matxista bizitza bat sufritu behar izan dutenentzako. Laburrak izan dira edo luzeak, baina biziak eta kontzienteki minutu bakoitza bizi egin dugu. 10 urte hauetan denetarik pasatu da ordea. Honetik eta txarretik izan duten egoera asko pasatu behar izan ditugu, eta horrekin aurrera egiten saiatu gara. Kapitalismo neoliberalaren zurrunbiloaren baitan, zaintzenkate globalez, hitz egin dugu. Bizitzaren privatizazioaz eta zaintzaren merkantilizazioaz. Hitz potolo horien atzean, milaka herritarren bizi baldintzak okertzen ikusi ditu. Mugeu, gure egonkortasunean, kolpatuak izan gara eta elkarrekin altzatzen saiatu gara. Zaintza sareak antolatzen ikusi ditugu. Inoizko greba feminista arrakastatxoenak burutzen. Mitu oiukatu dugu, eta ostean niun amaz hartu dugu lematzat. Gure gorputzen gainean guk erabakitzen dugula oiukatu dugu, eta lege arrotzak atzera bota ditugu. Eta bapatean gure bizitzak eta lurraldeak hankaz gora geratu dira 2020an. Hasiera batean, espazioan flotatzen utzi bai izan bagintuzte bezala topatu ginen ingurura begiratuz ezer ulertzen ez genuela. Munduko beste puntatik zetorren virus batek dena geldiarazi zuela zirudien. Eta batzuk, etxeetan geratu behar izan genuen, ingurukoak zaintzen, telelana egiten. Eta beste emakume asko egitari utzi izan diren zaintzalan prekario horiek egiten jarraitu behar izan zuten. Adinekoen egoitzetan, osasun etxeetan, garbiketan, supermerkatuetan edo gure elikagaiak ereiten, biltzen eta gure etxen atarietara ekartzen. Txalotzera ateratzen ginen arratsaldero, egunean zehar, zaintza sare komunitarioak antolatzen genituen bitartean. Elkarri eusten saiatu ginen, dagoeneko prekarioak ziren bizitzak gehiago ondoratu ez zitezen. Etorkizun berri batekin egin genuen amets, baina itxialdia amaitu zenean berdin egiten jarraitu genuen. Batzuk dena berdin jarraizetan saiatu ziren, den aldatu zela ikusi nahiko ez balute bezala. Fasismotik ez gaude salbu, ikusi dugu. Entzun behar izan dugu indarkeria matxista ez dela existitzen, migratuen kontrako mezuak, emakumeak erreproduziorako eta zaintzarako daudela. Eta honen guztiaren aurrean Euskal Herria Bilduko feministok argi dugu. Euskal Herria eta mundua krisi honetatik ateratzeko tresna eta pentsamendu feministak behar ditugula. Teoria eta praktika politiko feminista bat, elkarrekin eta elkarren zaintzan oinarritzen dena. Eko eta elkardependentzia aitortuz, errealitate berri baterako norabidea marraztuko duena. Horregatik, guztiagatik, datozen 10 urteetan lanean jarraitzeko konpromisoa berresten dugu. Auzo eta herrietan, lantoki zein etxeetan, erakunde eta elkarteetan. Herri mugimenduarekin batera, hauteskundez hauteskunde, bilerak egiten, entzuten eta ikasten, mobilizazioetan parte hartzen. Pankarten atzean eta aurrean, baina beti elkar zaintzen, elkar babesten eta herria osatzen dugun emakume zein gizonen arteko sare burujabe eta librea eraikitzen.